Gaur egun, milioiko ume egoten dira morroi batentzat lan eta lan egiten, soldata eta janaririk gabe munduan desgraziz. Kaixo, Gomaria eta Fatima gara, ikusten duzutenez, atxiloduta lanean gabiltz, gauero-gauero hemendik nola erten pentsatzen baina ezin. Denoko era, gaur, rupia gaben zaudete lana ez duzuelako ondo egin. Ez dugu dirurik lortzen, zuen erruzume mokoak. Etzi alfombra ikuskatzaileak datoz, ea lana onke egiten. Rango egunean mutil berri bat edorri zen, ikbat zuen izena. Oso hau letamea ikusten zen, baina ez zen batera lotxak. Maria, Maria, kide berri bat dugu. Ara, ze mea, eta ze altua. Ikbal duzena, aurrerantzean zuekin egongo da. Ugazabak, lango gorren egiten jarrizun. Alfombra ikuskatzaileak etorri ziren. Eta Ikbalek egindako alfombra baliotsua erditik moztu zuen ikuskatzaile eta Usainkanen aurrean. Ikbal, txoratuta zaude! Zuela eta bi aliz pentsatu gabe alde egin zuen. Ikbal herrira joan zen, baina polizia batzuk harrapatu zuen. Zer egiten duzuzuk hemen? Berriro lantokira eraman zuen eta izugarrizko bronka jaso zuen. Zer gertatuko ote da? Lortuko aldute handik ies egitea? Animatu zaitez liburu zoragarria irakurtzea.